kazetari lanean momentu garrantzitsu asko bizi izan dituzu, bekadu moduan, martxoaren 11 kontatuak. Baina horrela, zuretzate eman duzun albisterik bereziena, gehien markatu zaituena? Etak borroka armatu amaitutzat ematen zuenean, iragarri zuenean. Arratsalde hura oso markatuta daukat, bazebilen pixka bat zurrumurrua eta Aieteko konferentzian agintariak eta bildu ostean, eta horrein bat eskaera egin ziren, eta bazebilen, genekien etorri zitekela, ez genekien zenbaterainoko erabakia izango zen, zenbaterainoko iragarpena izango zen, baina oso gogoan dut, arratsalde horietan, redakziora iritsiala, makilatzen nintzela, mikrofono bat jantzita edukitzen nuela eta jantzita goten nintzela. Denbora guztian badezpada? Badezpada. Zuzenean sartu behar bagenu. Hori da. Eta esan ziguten, badirudi, gara eta berriak zerbait argitaratuko dutela, bideoren bat, agiriren bat, eta hor berriztatu, behin eta berriz, agiri agertu zen arte. Eta agiri agertu zenean, zuzenean, platora bidali ninduten, korrika baten, saio berezia egitera. Irudiak ditugu, Ander! Arratsaldeon jaun Andreok, etak borroka armatua bukatu du. Duela minutu batzuk, Gara eta Berria egunkariek euren webguneetan talde armatuaren bideoa jarri dute iragarpenarekin. Hau da, etak bideo horretan esaten duena. Euskadi eta askatasunak nazio eskapenerako euskal erakunde sozialistak. Wow! Bardar batean. Adrenalina puri-purian. Bueno, lehen esan duzu hori da gustatzen zaizuna, ez da? Bai. Eta gainera, agiri hori nik zuzenean ikusi nuen ikusleekin batera. Orduan jabetu zinen zure? Orduan jabetu nintzen, ez genekien zenbaten, genekien agiri bat zegoela, eta lehenengo esaldia besterik ez, etak borroka armatua bukatutzat eman du. Baina bideoak, 3, 4, 5, ez dakiz zenbat minutu irauten zuen, bideoa zuzenean lehen aldiz nik ikuslekin batera ikusi nuen, eta hortik aurrera abiatu zen saio bereziura, elkarrizketak egin ziren, etaren ordura arteko ibilbideak gogoratuz, egun horietan ere gertatu zenak gogoratuz eta bar, baina horrek nolabaiteko amildegi bat zegoen hor, eta ez dakitzen bateko saio izan zen, ordu bete, 2 ordu, gero gaur egun berezi egin zen, dena jarraian, eta nik pentsatzut urrengo egunean jabetu nintzela albistearen garrantziaz eta egun hortan gertatutakoaz. Xoka pasata gero. Gertatu zaizu behin ere prontzerarekin ez dakit arazoren bat, edo azken orduan sartu da zerbait ez dugu errepasatu eta... Nik oso gogoan dauzkat bi momentu. Prontera irakurtzen hasi nintzen, alertaren bat, olatuak, olako historiaren bat zegoen, eta azkenan guk pedal moduko bat geneukan, eta guk manejatzen genuen gure testua. Velozidadea... Azeleratu, hori da, eta testuak gora egiten dut, irakurtzen duzu. Manek ja testuak galdu nuen, orduan hasi nintzen paperetan bilatzen, ez nekien zer esaten nuen. Hori zuzenean, ja? Zuzenean, eta beste paper bat hartu nuen. Eta esan nuen 56 metroko olatuak espero zirela. Jakin gabe ez da zer esaten nuen ere. 56 familia, egin maletak, bagoaz! Zure kulpa gara. Denak mendira! Eta asuntoa zen, ez dakitzen bat, 56 etxe bizitza argirik gabe zeudela, beste zeo zergatik nigia paper guztiak nahastu nituen, eta ez nekin ez da zer esaten nuen ere. Eta beste momentu bat, nik jabetu nintzen. Fronterra etzebilen ondo, eta bezperako albisteak kargatu zituen. Ostra, atzokoak! Atzoko albisteak agertzen ziren hor. Gaur egunen. Eta niri pinganilotik esaten zen, zertan ari zera irakurri. Ez ziren konturatzen bezperakoak ziren, inork ez zuelako irakurtzen nik bakarrik. Ez dut irakurriko, hau atzo kontatu genuen. Eta zuzenean? Eta orduan zuzenean saiatzen nintzen, hitz egiten eta esplikatzen hor arazo bat zegoela, ezin nuela hori irakurri, paperetan neukan azaltzen saiatzen nintzen, eta ja bideo bat edo ez dakit zer sartu zen, esan nuen, ez kendu hau, ez da aurrera egiten. Ama ze estresa.